Dugu, hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, eta bi errezeta tradizionalen egunean. Nik atzo aurratu nizuen gaur ez dira astelen goxoak, baina zerbait tradizionala badau gure etxean, ero gure herrian dira txorradak. Ez, torradaketa. Broma. Bai, torradak ingo ditu, esne torradak, gure etxien tostadak zienak, beti? Tostadak? Esne torradak gure etxien tostadak zien. Eta gero, bestiek zien, esne, ogi torradak, ogi tostadak. Edo karnabaletako tostadak. Gure ogi tostadak zien. Hoixengo dut. Bat bestian kontra nik lehen, atzo aurratu zen, niri kremaskoak enaiz izan zalea, gaur egun bai jaten ditut. Ni benetan izan ez ogi torradan zalea. Ni bai lehiaketa hontan, bakit ez da lehiaketia holan bertan? Ogian zalea gehiago? Ni ogian gehiago. Vale. Bueno, nik erabaki, Patri, zurea gutxi hori badaki nundi doan orduan indezakeguna, hau, martxan ipini, jarri, egin, eta igual aurrena zurea dastatu, eta dastatzeko, hau, bukatu ingo du, eta ero dastatu aurrena zurea, zeneria gazia da. Postre moduan ez da, ez? Ez da postre moduan, eta lehenengo gazixak, gaina nik ingot, plater kombinatu ez da, baina bai egoten da plater kombinatutan beti, eta izango da txerri xolomo adobatua. Eta hori ingo etxekua, gainera. 24 orduz egon bida, beraz nik atzo inauen, badakit ondo atara dela. Eta hori, patata frikitu batzukin zerbitzatuko dugu, arrautza frikitu batekin igual, olako plater kombinatu bat ingo. Bikain. Eta hori tartean ere, zorioneko gu. Bueno, lagunok, lehen errezeta horrela doa. Ogitorradak egiteko, esnea kanelarekin, limoiarekin eta azukrearekin irakin, epeltzen utzi eta ero ogi gainean botako dugu, hauek xerratan moztu ondoren. Ondo zurgatu dutenean esnea, arrautzatik pasatu eta frigitu ingo ditugu. Kanela hautza eta azukre pixka gainetik bota eta listo. Esne torra egiteko berdina, esnea limoiarekin eta kanelarekin irakingo dugu, bestaldetik harto almidoia, irina, azukrea nahasi, esne pixkatekin, eta hau, esne beroari gehituko diogu. 10 minutuz irakiten utzi ondoren, erretilu batera atera eta ostutzen direnean, irinetik, arrautzatik pasa, frigitu eta lehengoa bezala kanela hautzarekin eta azukrearekin zerbitzatu. Orduan, osagaiak bietan berdina dira, hau da, oinarria zaporea emateko, nik gure etxean beti indira, limoiak, hau da, eubako limoia, haman etxekoa, eta hau da erositakoa. Ez, hau gure etxekoa, haman etxekoa. Limoia eta gero kanela bietan, eta kontua da, batzuk bustingo ditu azukria bia daukate 200 gramo, eta hemen daukagu, azkenean esne torradak izango zen gozogile krema bat, pastel krema bat, baina arrautza gabe. Hemen daukagu, harto almidoia, 50 eta 100 gramo, 50 eta 50 irina eta harto almidoia. Hauek azukrearekin hasi, eta gero zaporea bietan nik uste dut, gaienduko direla limoia eta kanela. Lehenengo ingo duguna da, jarriko du esnea, izango gara esne torradak egitekoa, eta ero jungo gara, parkatu ez, ogi torradak egitekoa, ze honek behar du gero, epela ero hotza egon. Ze bestela, ogia puskatu ingo zitzaigun, beroa botatzen badiu. Ordengo, lehenengo hau irakiten, kanela darrakin, eta gero torradak egon gara. Esne torradak, zema torrada, gora. Tostadak eta ogi torrada, deitxuko. Zema torrada, nik uste dut, EITB nahieran sartzen bauzu. Txorien torrada, agertuko gatzula, 20 bat edo bai. Eta txorrada gutxi. Txorradak desente, baina horrek ez da usolan etiketatuta. Eta torradak nik egin ditut, hasieran egin ditut noran frantzesera panpek du. Zigorrak denboraldi honetan beba egin ditut, esne torradak intxau saltzakin, goxuak. Egin ditugu veganoak, egin ditugu tropikalak, apurat koko eta mangoakin. Egin ditugu, hainbat. Baina ez hainbeste, estatu mailan itxendien bezala aste santutan. Ja, zaure, baina, nik urte guztian zehar gure etxean jaten die. 10 milioi torrada kontsumitzen die, urtero, eta horretako 600.000 ogi barra erabiltzen die. Ja. Ez da gutxi. Nik egisa da, Euskal Herrian behintzat Bizkaialdian, nire orsonaldian, asko hori inauteri xetan eta. Gauza da zuze. Bai. Badakit urte osoan jateko aukeria badauela, eta gaur egun edozein momentutan. Baina, gozogileek, pasteleixetan eta... Gozogileetan saltzen dituzte, batzuetan baina hori.
badia sasoiko gozotegietan aurkitzeko, etxean bai aurkitzen ju, eta gaur egun jatetxe askotan dauzkate, hau briotxogiarekin egindako torrada modan daude, onartu beharra daukau. Baina bestela, gozotegi batzuetan torradak eta esneskoak ere aurkitzen ditu, esne tostadak. Dau Madrien leku bat, gaina oso tipikoa dana, leku tipikoa bakitzu, geroz eta gutxeo duzela, izten doiaz, eta hor bakarrik saltze dituzte. Torradak, ogi torradak, eta ardo gozoa. Baina urte guztian zehar? Urte guztian zehar, bai. Hori da, eta jendeak merixendatzeko tablan, ogi torrada batzuk, eta ardo gozo apurtxu bat. Horan, bien kombinazioa. Bai, niramak oso onak itxe ditu. Berez, nire guztokoenak, amatxonak. Beti, mesedes. Bueno, beti ez. Oserrezeta batzuk, amak ez da itxula beste bertxio batzuk, baina justo torradak. Bueno, hemen, torradetan, normalean, etxe guztietan izan lehen aipatu du, briotxogia gaur egun modan dago, ogi lehorra beti erabili izan da, ogi sarrakin eiken da, eta gaur egun saltzen dute lan, hau bezala opil bezalako ogia, torradak iteko berezi dana, Orduan, aukerak pila dauzkazue, hor gomendeagarria da, mami trinkoa eta izatea, eta gaur egun nik uste dut, hauek briotxarekin indako torradak, toki guztietan pila. Nik idatzi dute, koko esnearekin da indako, eta limarekin da jungudan. Beste torrada eskatu diate, eta ekarriko dut berri ure. Bueno, ogia moztuta, atal loditxotan, eta esan dakoa, honek irakiten duenean, utziko dugu horre epeltzen, azukrea botako diogu, epeltzen utziko dugu, eta joango gara, beste esne tostadak egiten. Horretarako esne hotz pixka bat gorde dut, hemen dena bota dut, pixka bat hor gorde dut, zegatik, gero irina eta harto almidoia azukrearekin bat, horrekin nazita, batu inbar ditu dalako esnearekin, da gero ona bota. Orduan hori esan da, hau listo, hemen botako dut. Beste kanela dar bat. Eta beste limoian, bainilla nahi izan zero, bainilla bota diezu. Ze hori garrantzitsua da, ogi torra dagoen batzuk itxeko, ogi ona erabili, esnea infusionatu, garrantzitsua, bai, horan sapori hartzeko, gero ogixa esnetan ondo guzti, batzuk hor egoten die 2 ordu, beste batzuk ordu erdikin nahikoa daukie. Ni egun batetik bestera usteko naiz. Bai. Hotza botatzen badiozu ez dago arriskurik. Ondo hartzeko. Bai, egun batetik bestera usten badugu, hobe. Hori bai, hor garrantzitsua da, esnea berua ez botatzea. Bestela desegin iten da dana. Hori bai. Eta gero, hau logikoa danez bezala, esnea ondo kentzia. Hauek behin arrautzatik eta pasatzeko gero pixkat zukatu, ni dena ez dioketzen, baina gero bestela hor txinpartak eta azten dira, eta esne zukatu inbarzaio. Eta gero frigitzerako garaian, olixoz eskuzabal, eta beroz bebai eskuzabal. Nik hortan batzuk esatu dute, kilore olioa erabiltza, ni oliba suabe baten aldekoa naiz. Hori, nire... Oliba oliolan gradu batekuak eta honek nerako entzalada kontzekoak eta diena, horrek zaporek eixegi mateotza. Eta eskenean, ez da interesantzia. Litro bat, 200 gramo azukre bietan, hemen honek aurki irakin inbar digunez, parrura eta esan dakoa, irakiten hasten danean, utziko dugu hor pausatzen, eta jongo gara, beste egiten. Oso ondo, bikain, zelekoa izaten bazara, lasai, gluten gabe erosiogia, laktosarik ezin baduzu hartu bebai, itxuzte edari vegetalak, eta gaur egun bebai, animali jatorrizko esniak laktosa bari bebai saltze itxuzte, beraz, olako esne bat erabili, eta listo. Bai, horrek laktosa gabe ez daukate, ez laktosa onartzeko zerbait botatzen diote, olako zerbait da. Bai, laktasa ez da, ez da ditzen. Bai, olako gauza. Eta, esne torradekin bukatzeko, felitxuntzat, mutrikuko felitxuntzat, piztu telebistakoantzat, musu handi bat, hemendik. Ze, ezin jogu ahaztu bere anekdota eskontzakoa, hainbeste gustatanako torradak, nun eskaini zotzien tarta jartzia eskontzakoa, zen ez nik tartarik ez dugura. Torradak eskatu zituen? Ogi torrada pila bat.
horren lan, ez dakit hori tarta bezala jarriko zaben, edo... Bai, baina gero argazkirako egia da. Ez? Argazki... normalean argazki horra hundi otorrala erraldo iba jarriko zuten anagian... Ez dakit, niko lan tarta hundi xabe noen jarri. Ai, Bitelia baina esan dudala. Zure eskontzan muñekoa jarri zituzten goia? Ez. Loreak botazen ikun atzentza? Ez. Zer, etorrezera, klasiko guztiak puskatzen? Putzera ez nintzen Elixatik eskondu, ez? Berdin da, baina hori Elixana gaur egun, gutxi batzuk egiten dute. Lore sorta eman nontzan, nire bai, eta nire koñatiei, barakixelako eskondu inbidiela. Seguro? Bai, urrian eskontzeko. Ja, derrigorrez. Ja, ordain dauke. Bale. Lore sorta, bai, bintzat. Bintzat, eurei eman notzien, bestela esaten da igual, sorte txarra edo, norbaitxe botatzen batzu sorpresan, eta norbaitxe gartzen badau, imaginau, ez daukala mutilik edo ez dakiz. Ja, baina, a ber, Biteli, suposatzen da, horratzean jartzen direnak, rugby partidu batean bezala, egongo zirenak hor adi, da zerbait nahi dutelako, edo esperoan daudelako, ez? Igual bai, ez dakit. Nik badazta da, enauen inor jarri kompromesuan. Vale. Eta nerean torradak, ez? Nerean tarta arabiarra egon zan, txorien egin dugula. Oindala gutxi egin dauela. Bai, honek irakin behar du, ja hemen, ikusten duzu, nola blup, hasidan, ordan, orain, kenduko dut, eta hau, utziko dugu, iskinatean hemen, pixkat, kausatzen. Epeltzen. Eta jungo gara, bezaldean, egiten gure esne tostadak. Honedi esne tostadak, eta bestiak ogitorradak. Ogitorradak, esne tostadak. Eta ogitorradei jarriotzazu zure etxeko limoia da honei supermerkatuko bat. Eta horrek kasurez geixa gustatzen gatzu. Zuk garaia aukeratu duzu. Ez pentsau, Ez, limoia, gure etxeko limoia egia da 2.0 dala, baina horren besterako ez pentsana batxu, Biteli. Bueno. Irin hartu almidoia, erdi eta erdi, hemen gozogile krema bat, ero pastel krema esaten dena egingo benuke, arrautzak ero gorringo botako dituzke, ero erdi eta erdi, eta ero hau baita ere, esne hotza, eta hemen dena ondo disolbatuko du, eta ero horra botako du, eta 10 minutuan, eragiok mutil aurreko danbolin. Horri, oso ondo da, ontsi galdera bat ingotzut, zelen ezagotzut, ez? Hau, laktosa barik, eta... Bai. Aukeri egongo zan, edari vegetalak erabiltzeana. Eta salantza hor aukitzen bozue, zein da osasuntxu haua, edari vegetala edo animali jatorrizko esnea, zuk zein izango zinuran? Hola, bote prontoan? Bai. Etxian indako edari vegetala. Etxian indakua? Erza, oso erza. Bai, osasuntxua osasuntxua bezala, ez? Azkenean esaten da, animali jatorrizkoak, behi jatorrizkoa, dala geixen eraten dugunak, horrek nutriente geixa hau dauzkala, ez? Hau, nahiko evidentia da, segatik, azkenean esne komertzialak behintzat, edari vegetal komertzialak behintzat, aukitza dituzte emulsionatzaileak, sukreak, koloragarriak batzuk, azkenean, nahi daue, behi esnea imitatu nahian edo da, ez? Eta horregatik, osagaiak aukitza dituzte, batzuk esainonak. Gero, bezale, batzuk egoten die ona daukienak, igual, olo maluta esnea. Eta aukitza dituzte, olo malutak, ura, gatz pitxin bat olan zapori altzatzeko, eta listo, bada solako... Eta kilore olio, koipen bat ere erabiltzen da baita. Batzuk ez, Batzuk ez. Nik egin izan dut etxean, egoten die, baina, azkenean egisa da, animali jatorrizko edarixak, eukela, oinarrizko aminoazidoak, euskela proteina, eta badiela, aberatsak nutrienteetan. Beraz, guk hemendik, beti gomendatzegu animali jatorrizkoak. Baina, ezin badozu eran, ziurrek esan dagoena, etxian egin, edo badauz marka batzu bai, aukera honak eskintzen. Zaini da utopera, ni jeitxu badio topera... Ez que nik ez daukate. Alberto bezala kafea itxen gabizen dian. Bai, ez diot hartzen ni puntua. Ni hemen egon, futz eta futz. Orduan beste asan neukan abian. Bai. Bai, hasi, gero betorrekoa pasamez ez. Ez dut hemen egon, ez dut ondo ikusten nik egin zan. Abisa uneriz. Bai, gorengoan abisatuko iz. Limoia, oberena, irakin aldi bat eman da gero, ustea ero
3-4 minutu hor poliki irakiten, suabe, ero, tapa jarri, eta 10 minutu zapori hartzen baina egia esan. Badok honek, kanela eta indarra, orduan oin, bai, irakiten nahi dut, oin irekin bartuzu, orain, mesedez, iraki. Bueno, eta oin, botako diogu, hemen, gure nasketa. Gogoratu, 2 irinak, azukrea eta esnea. Eta honek, 10 minutu. Esan, gure etxean danetik eraten dugu. Danetik eraten dugu eta etxean inakoa, beti? Ez, beti, ez. Egia da, erosten duan edari vegetala eraten dugu. Ni edari vegetal, salea, gustatu itxe zaidalako, Gehiama da, eta etxean bestela arrozana gustatzen zait. Arrozana? Pila gustatzen zait. Ze gehiamat, oitura hartu nuen, korrik gaiten nuenean, arroza oso ondo etortzen zitzaidan, hidratoak sartzeko modu errez basan, gaina likidoa sartzen nuen horrekin ere, eta lasterketetan ere oitura neukan horrelako edariak edateko, eta gehiago izan zen, oitura eta gustatu itxe zaidanez, ez da kontua osasun kontua ero, zaporiagatik eta... Oloarena ere gustatzen zait, sojarena ez gustatzen. Ez, zaporea ez dit grazian dirigiten, eta kokoarena oso fuertegi iritzen zait, eta arbendolena be... Badu bat, kokoa eta arroza, hori oso da, eta niri urrana gustatzen gat, baina egia da, nik postre moduan atzotela. Hori da. Kakao hautsakin, gero ur edaria, eta ez dakitatil bat, edo... Ero otzian, oskaiutik hartuta hola, tran, eratekoa. Gure etxean, bikotea eta biok esneo hotza erateko oso zalean. Bat, ero beste, ero edari vegetalana, ero esnea hotza. Hartu eta botillak eratetu guk, Benetan? Botillak. Ez da honena, baina freskagarri bat eratea, bitu, gunean batek esaten zuen, hor egin zuen, esan izun, nola honitzen nutrizionista bat entzuten, da edari gaur egun, alkoholan kontra, eta ez da izan, da edari azukredun, edari hauek, eta berak zenbaki batzu botasi dituen, eta egunerolako edari bat eraten duen pertsonak, urtean 5 kilo hartzen ditu. Gutxinez, beste dana ondo egin da, osasuntxu, ez dakiz zer, edari azukredunak hartzen baditu, eta horkat, bena katalana zan, eta Katalunian badaukate araudei bat... Freskagarriak edo gaur egun esalte dituzten energia edari honek? Freskagarriak azukredunak eta energia dunak. Eta hor badaude Katalunian, ataraute araudei bat, honek beza, garestia impuesto garestiauak, edari freskagarri azukredunak egiten dituztenei. Trampa indut, hori da, 5% baino gehiago azukre daukatena. Orduan zein dute, 0,5%an jarri azukrea, beste dana edulkoratzailea dira, eta gure hau zapaiak oituten dituzte gauza gozoa gartzera. Orduan ez dute impostu hori ordaindu behar. Eta gero gainera azuk irakurtze duzu, jontxe azukre gutxi hau daukienak. Hori da, badu freskagarri bat zeroa dana. Eta ez daukana... Pikatu bat. Eta ez daukana berez azukrerik, ez kaloriarik, ez ebez. Edari batek ez dauka kaloriarik, ez dauka azukrerik, eta hain gozo egoten bada, horrek aukibi dagoena, ezin jau nahi izan. Gure jefiak, ordaintzen digunak, honek ez. Bialdu zidan nolako bideo bat, horren inguruan, santipo bat, zeukana, nola da, azukera daukatenak aldu? Diabetesak? Ino bialdu zidan diabetiko baten konparaketa, eta bera, izuen froga ez? Olako, kola edari normal bat, kola edari zeroa. Eta hartu, egun ezberdinetan izituen, eran, da gero, berai, inzan froga hori odola nola igotzi zidan. Egia da, hasieran kola edari normalak pila bat igotzien, eta besteak jetxin zion pila bat. Jetxin zion. Baina, ordu erdiro ero hartzen zan, ordu betero hartzen zan, eta aldatzen juten zan, bat igotzen juten zan, da bestia jeisten juten zan. Eta horrelako gero tipuak azaltzen zuen, ze egiten duten edari guztiak, ez? Berez hori azukreduna txarra dala, baina bestia ere oso txarra dala. Eta horre azaltzen zuen dena, eta, gainetik behiratu nuen, enuen gehiagi, baina, interesgarria zen, konparaketa egin zuen, da gaina berak esateko, bera odola neurtzen, eta alderaketa batetik bestera. Nik bitu, zuk esagozuna edari vegetalekin, niri pasatzen gat freskagarrekin. Ez da ez ditutala edaten osasuntxuak ez dielako. Gauza asko jate ditut ez diela osasuntxuak, eta, bakit, eta jazta. Ez jaterako zaporia gustatzen. Edari gozoak eta ez ja gustatzen bapez.
Berez, bueno, ba, hobeto. Eta Niretako onartu hobeto. egia da, hauetako edari vegetal batzuk, naiz eta azukrerik ez eraman, gozoak direla. Bai. Oso gozoak dira. Bueno, hau epeldu zaigu, eta hementxe bustingo ditugu. Eta esan dakoa, niri egun batetik bestera gutxienez 2 ordu izan behar dira. Nik uste 2 ordu, pixka bueltaka, presaka eta bat zabaltzate, pixka bultzain berantza, surgatu dezaten gero gorantza datozenean, baina bestela 2 ordu ero utzi behar dituzue. Eta bestela, egun batetik bestera utzizkero, oskailuan sartu, eta listo. Oso, ondo. Orduan, hau, zurgatzeko, eta gero, nik bai egiten duena, nik bakarrik arrautzati pasatzen ditut. Ez ditut irineti pasatzen. Badaude batzuk, irina eta arrautzati pasatzen dituzela. Ni, nahi sortan, bakarrik arrautzatik, eta beti horrela izan dudalako, arrautzati pasatu. Oso ondo. Akitu zigor, ointxe, kanela erabili duzun ondan, errezetarako, infusionatzeko bakarrik erabili dugu, baina ikertzaile batzuk esan dabe kafiakin hartzia, hau da, kanela hautsa, kafiai botatzea, onura pila baditxula. Patriz esan hori. Zeba, arrotengo da gure jefia. Ez que denbora pila badela mauri esaten bak. Bai? Eta guke, alizek eta... Vale, oso onda, Alberto, bai. Zaiz olako esaten zaiela, bai, da gero. Ba, eske igual hemendik aurrak kasu imiko jako Alberto hori. Ze funtzio kognitibak indartze ditu pila bat, bi osagai honen kombinazioak. Alberto, hemen esaten duguna egunero, ezin zara jubilatu. Ezin zara jubilatu, behar zaituzte. Segatik ikuste duzu Alberto hain ondo. Beitu zeit, segatik ikuste duzu hain ondo. Ba, 30 urte ukiteko sondo dau. Bai. Jo, Venezuelan sekulako arrakasta gainera uka. Bueno, energia... Alexo dino bera gehiago dala kanela gaietan. Eta kafean bustitza, ez? Bai. Horrek ez dakiz zer zeingo dauen, Horrek bai, azukria pia dauka. Nekea gutxitzen du. Nahasmen mentala arintzen du, nahasmen mentala odoleko azukre maila doitzen dau. Energia bebai, emoto dutzu, garuneko inflamazioa gutxitzen dau. Berez, onurak eta pila baditxula. Gisa badagoela, oitxuria kafia azukriakin hartzeko. Txorienen ez da azukriakin eraten. Baina gisa da, jendeak oitxura hori daukara. Eta, igual, gozotasun puntu hori galtzeko azukriana, ez dakit, ez guztiz galtzeko, kanela erabiltzeana, igual ez da utxertu eta betxu onura honekoa irabaziko itxuzu. Jefe, urrengo kanela txanda nere kontu, bale? Hau, sartu duzu kafeteranan eta honekin ningo du. Bueno, ja, listo daukago hau. Vale. Beti nik gomendatzen dut, batzuk esaten dute, olioa eman, gero buelta eman alizateko eta ez itxasteko. Zukaldeko plastikoa jarri ezkero, niretzako errexago da, eta gaina zukaldeko plastiko honi olio ematen badiogu, oraindik eta hobeto. Orduan, horrelako erretilu bat foratzen duzu, eta hementxe, geruza on bat, eta honek gero, bai, ero bestela gurina gainetik igurtzi, plastikoa berriro aldetik, gaineko geruza lodi hori ez eiteko. Orduan biteri, kontu konteri gehiago jarritu baino lehen, ingo duguna uz dezagun hau gogortzen, alegia horrela geratzen, eta uz dezagun horrek zurrupa dezan, hauek egun batetik beste da daudenak, baina, hau jaso behar dugu, orduan jaso ingo du, eta ero izango da arrautzatik pasatu, bestiak irinetik eta kozinatzen jarritzea. Ito hau, saiatzen nahizu, mei, erakusten holan, gaina eskua jartzen dietolan. Eta? Kosta ikiak, Bai. Natural atatzen duen zero, baina... Bueno, lagunok, lehen erakutsi dizuet, gogortu eta gaina ekipokui galdetu dira ze tamaino eta alezen nahi zuen hau dana hor irinetik pasa eta hor sartzea. Bueno, erditik indut, gero erdi bakoitza berriro erditik. Osa, sortzitan. Bai, nik uste dut hau, tamaino polita dela. Eta, lehenengo ingo ditu esne torradak, tostadak, gure etxeko tostadak, eta hauek ingo ditu irinetik, gero arrautzatik, eta gero frijitu. Ni badakizu beti frijitzen dudanean, hemen baratxuri atalba botatzen dudala. Gaur ez. Gaur ez. Bueno! Lengo gurean zinun marmela bat luzoko, ospinetako luzokarrekin.
Baina, a ber, hori... Gaur ez hau zain hausauta, Ez, gaur klasikoen eguna dalako. Egia, Bestela betiko errezetak. Bestela sartuko nuke. Eta egia da, betiko errezetan eta betiko postreetan kanela asko aldogula aurkitu. Eta kanela, bi aurkituko ditugu, hola, nabarmen, bi desberdin. Kasia izaten da, gehienetan, aurkitzen dugun varietatea, kasia kanela, eta horrek aurkitzen dugu kumarina deitzen da sustantzia bat, eta giberantzako ez da gauzarik aproposena, horregatik gomendatzen da kanela mota hori egunero ez hartzia. Eta badu beste kanela mota bat, apurtxo bat garesti xaua dana, eta... Zeilaneko, Zeilanekoa, bai. Zeilaneko kanela, eta baina hori izaten bada, irakurriko zu, Zeilaneko kanela, bestela, kanela, eta punto. Ez esango kanela kasia eta zeilan, ez... Ze berez garestixa da ordaintzen dana da gustatzen dana, zeilanekoa da, hori dauka zapore gehiago eta kumarinarik ia ez dauka ez ebez. Beraz kontsumetzeko, askoz be seguru haua da, eta, bueno, goxu haua be. Bada. Bitu, beti ikasten da zer bebean, ni? Bai? Beste hori kumarinana segula entzun gabe. Bai, nik beta enak ixene, nik bentzetan bakarrik zaporiagat izala, ze gisa da kanela hau, claro, kanela espezie potetsuak eta egoten die, 50 zentimo batik, eta bestiak, zeilanekoak, kostaten da, 2 euro terdi, 3 euro da hor egoten die. Nik beti espada, bitu, gauza batzuetan, argi dago, ez naiz ez garestiena, erdi albada, erdia baina gorantza botata, normalien, saiatzen naiz. Bueno, hauek ez toka honek misterio handirik, laukin nekoa izango dute ekipoak? Nik uste baiet. Bai. Has? Venga, beste sartuko dut, hau, bosgarrena. Ze bestela... Ez da izen hor geratu. Ez da izen hor geratu. Eta, esan dago, Lehen Patrik esan duen moduan, hauei, pixka bat, ura kendu, esnea kenduko diogu. Hori da. Baina gehiagi ez, behar du bustita egotea. Eta hauek ere, hemen pasako ditugu. Oin, Patrik hemen ingen ogi galdua, opan perdu, horritzen genuna da, esne honetan, arrautza nahasi, ero bestela olako arrautz esne bat egin, eta gero, ja, hemen arrautza berak izango zuenez, bakarrik, sartaiki pasatzearekin neikua, ez, eta, pausu hau, kendu ingo benuke, horrekin, katxarro bat gutxi hausikin du, eta, baina osagaiak berdinak, Pasu goi mailako sukaldaritza hartzen zaituz denez, zigor? Bai. Galdetuko zu gauza bat, gustatzen gatzu mikrowin lava? Erabiltzen dut. Ni naiz kontrakoa naiz. Kontrakoa esara, ez da. Baina berotzeko bakarrik, kosinatzeko ez dut erabiltzen. Kosinatzeko ez? Ez. Eske asko esaten dabe, hori ez, goi mailako sukaldarisek eta baitzen dauela mikrowin laban kontra, dara zehose janare eskarra berotzeko, zehose merkea, eta holan, ez dakit, ez daukala balio handirik, ez gastronomikoki behintzat, kosinatzeko. Baina, aurkitzugu batzuk, nun goi mailako sukaldaritzak, erabiltzen dituzten olan teknika berritzaileak. Bota, a ver. Adibidez, kontrolpeko deshidratazioa egiteko. Hau da, mikrowin labak, eskaintze dutzu, zehose... Irugiarra sartu, eta bertan... Holan, bi paperen artien. Eta hor badago, ez? Deshidratazio bat, koipeak egiten dio. Hori txorienen jogu. Eta goi mailako sukaldaritzan bai, erabili omen da, horako barazkixentzako, aragi batzundako, gazta batzundako, eta holakoak. Azkezue, errexagoa dalako. Vale. Errexagoa da, ez duzu hainbeste zikintzen. Gero, apar bizkorrak eiteko bebai. Hori zuke egin zinulako bizkotxo bat edo aparra edo... Bai, sifoian sartu eta bizkotxo bat eitea badago. Eta hortako mikroin labia behar duzu. Hori da. Dakit nik goimaiako sukaldari bat... Sukaldaritza Japoniarra egiten duena, nahiz eta bera katalana izan. Bai. Eta zuk hemen egin motxiak izan dituenak. Bai. Motxiak mikroin labean egiten ditu. Eta bere errezeta, eta Michelin izarduna da, berak motxiak egiten ditu mikroin labean. 12 minutu tope, gero landu egiten ditu, eta mikroin labean egiten du. Beitu. Beste aukera bat. Azkenengoa bebai, almidoian gelatinizazioa. Badagoela tekstura berriak eta aurkitzeko teknika bat, eta mikrowin labian bebai egiten da. Arrautza mikrowin labian nik enauen gomendatuko, aldez, horan kartentxo batekin. Lehertu egiten di arrautzak, ez? Nik ez dut inoiz hartu, entzun da daukat, ez dut frogain, ze mikrowin labiak ere
garbitzea niko zikina da, eta hor bada txiste bat oso horra, txarra. Nire koñati pasajakon, Bai. Bai? Bai. Zer, arraltza sartu eta beste harrapatu zuelateakin? Txiste kontatzen egin zino. Bat sartu da lehertu injakola. Bai, oza, oso, bai, hor, zulatu inezkero kostorratzakin. Kesario basikoak. Ama. Lotxabako batzu. Bate, ez, gu gara. Hau, gizon artean ibiltzeik, hau, ni, eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Bueno, eta kontatzen baitzugu geixa borti dauzena, ba. Bai, ez, arrazoi guztia. Gizon artean beti. Arrazoi daukazu, Patrik. Ez daukagu. Ez erremediorik, ez da justifikaziorik, ez. Ez da. Nahi, zunean, handiagoekin. Vale. Jarraitu errezdeak. Zer gehiago, hola, mikroin labeko zer beste teknikaren bat daukazu? Ba ez, eta nik be, egisa esan, ez dute bizitzan olan etxienetan lehen nik enaukan, mikroin labarik. Vale. Eta ontsa daukadala be, erabiltzot, ba, igual, infusio bat berotzeko. Kafesnia berotzeko? Bai. Osa, ez dute asko erabiltzen be. Ze janarixa, suan gustatzen bat berotzia. Bai. Nik bakarrik... Eta holexe. Eta desizoztu bai, justo oskaioan desizozten dut. Berez, guk etxian bakarrik berotzen dugu, hau, arroza ero bezperan badugu, ero espageti batzuk ero, hori bai. Baina beste zer, ez dugu berotzen. Bai, saltzan egoten bada, nietako kasolatxo baten, hobeto. Bueno, balagunok, bukatu dut, hemen kristoa nahitzen nahi naiz. Hemen, izango zan, azukrea eta kanela gainetik botatzia, batzu platerean pasatzen da, ni gehiagik itxasten da, ni pixkatolan gainetik botata. Eta batzu gure ditzen dabe, azukre eta kanela nazi eta hori bota, ez? Bai, baina aparte holan banaka botako isiot, eta gero ingo duguna oin, hau jaso, eta Patrik ingo digu, guri bere solomo adobatu erakutziko dugu, nola irenan, beraz, lagunok, ez zaitezte urruti joan, ze orain, txerri kontu duzu, hemen. Eta gero postrea hauka hemen, bai. Badu lan gauza bat, betiko dena, txerri solomo adobatu bat. Eta ez pentsau hori bakarrik erostekoa danik, etxean be engeike, eta nik hori dakotzeko dut gaur. Zerekin zerbitatuko dugu patata frekitxu batzukin, eta, bueno, errezetia, holan. Berakatza, piperautza, ardua, espeziak eta orixoa ondo birrinduko eta txerria nahasketa horrekin igurtzi. Film paperian bilduko eta 24 orduz oskailuan gordeko. Txerria xerratan ebaki eta plantxan kosinauko eta gero patata frikitxukin zerbitzatuko. Beraz, olexe, nik bitxule lehenko ingo ditut patatak. Honek zerbitzatuko. Zei hau eta labordutan ondua badukazu. Ez honek egon dugu gita labordu holan beba. Bale, oso ondo. Ez, bai, nik etxetik ekarri bat. Eta esaminotzun, gero, pasain jatela eta hemen ostutela berakatza freskoa ekarri. Eta justu etzako egun gazta ja. Baina nik etxean inot berakatza... Berakatzakin freskoak, inez lehorrarekin, ez? Hori da, hemen hau txian aurkitzu tolan espezia bat, baina berez nik etxean inot bestiak. Baina, orduan, Patrik, nik egia da, alakinen normalian arategira juten naiz, baina egia da, ikusi izan ditut, baina legunean lagun batek ez daiz, karri zituen berak Solomoa, Solomoa nire daukat, eta ez daiz zer da, paketekoak ekarri zuen, da, claro, nik han zeuden osagai guztiak ikusi, eta hemen zuok egiten nahi zaren osagaiak ikusi, gaizki egiten nahi zara, ze gutxienez beste 6 osagai gehiago falta zizkizu hor. Nik nire aldera ingot. Nire aldera, ze falta jat. Zer fantazia, epillo bat, zapore amateko ez dakit beste ez dakit zen bat gehiago, eta, bueno, egia da, gauza batzuk, bueno, gure arakinek ere egiten dituzte solomo adobatua beraiena, eta oso solomo adobatua daude, eta egia da, normala da modu, molako gauza ja, ez, arakine dituzten diogu egiten, ez? Baina badaude beste batzuk, saltzen dituzten aia... Bueno, supermerkatuetan da, eta hor gainera, haien publizidadia askotan irakurtzen du, uneko ez da gizen bat aragi daukate. Beste guztia ze bota diozu. Zera bestia, ba? Orduan, bueno, erreza direla, adobatuak eta beti konserva bat izan dena, etxe hemen egiten zala, azkenian aragia denbora gehiago irauz ezan, azkenen piperrautzak eta ezaizki gustatzen somorrotxoei, eta, bueno, erreza direla egiten, ez dala kostatzen gehiegi, baina, bueno, hartu inbar duzuela denbora egiteko, orduan.
lehen esan duguna, oloa eta edari vegetalakin eta, ipatzen genduena, horiek ere egitea erresa da, baina, bueno, kalitatezkoak ere, ordaindu eskero, dena bezala, ordaindu eskero, badaudenez, bueno, gero bai, badau solan, bertsio batzuk itxen dauera, hau, gatzunetan eta sartu, holan gatzuran, eta hori 2 litro 200 gramo gatz, eta bertan 2 orduz, gero ondo lehortu, hori gatzien eta puntuan sartzeko, hori 2 aukera dukotzue. Bai, hartzeko gatza. Gatzurain, edo zuzenian adobatu bai. Oberena hori izango zan, galuziak inda batzuk konserban daiteko baita gasuretan sartzen dituzte, holakoak hainbat daude, baina, bueno, errezaldera itera, daten badiozu, eta gero bestela, soso aldera geratu bazaizue, eiteko jakinda hori, xerratan mozten duzunean, da plantxan inbartu zuenean, solomo freskoa izango da moduan. Gatz pixka bat gainetik bota, eta listo, horbet, neurrian. Zegu guztia, hemen askotan itzin izan dugu, azukreataz da hori, zenbat dan eguneko gure neurria, gatzian uste direla 5 gramo pertsonako. Bai, baina hori ere, zenbat eta zenbat gauzekin Patria berak gatzek hartzen duen. Hau da, azukrea aipatzen dugun moduan hemen zenbat eta zenbait errezetatan azukrea ekartzen duten, nahiz eta guk ez bota kafesneari, gatza ez dela bakarrik etxian gero xolomoari gainetik botatzen diguna, ero patata fregitu batzuei. Ez, bakoitzak ekartzen dagoena ja, fabrikaz esaten dana. Hemen txeguk, hori, taper baten, film paperian bilduta, horako ontzi baten, gero film paperakin doiena, gero, noixian behin, saltzen eta buelta emon. Ondo zurgatzeko, ez? Eta ondorioa hau izango zen, honekia, 24 hortu daramazki hemen txe ontzen, eta hau izango zen, egisa da. Kolorea nola aldatu zaion, Bai, pila bat, tamainua, Ai. Ezkenien, apurtxo bat lehorraua, etzan eran handisa, baina apurtxo bat lehorraua badau, eta ontsingo duguna da, hori, xerrakein. Oso ondo. Eta ikusten duzue, barrutik baukada bere kolore, bere izgarrixa. Bai, denbora gehiago utziko genuen, barrutik ere hasiko zen, sartzen kanpoko espeziak eta kolorea pixati ilunduko zitzaioke, eta zapore aldetik ere altzatuko zen, Hor, badago, betiko aldera, zenbat hori askotan egiten da, ez? Zenbat txerriki jan aldugu hastian? Bera esaten dute, 3 aldiz ero jan aldugula, 450 gramo hastian jan aldiela. Osa, urdai espikoa egozisa gauza pila sartzen die. Gauza pila sartzen die. Berez hori da, baina badakizu gaur egun bataz beste hemen gure inguruan 900 gramo jaten ditugu hastian. Hau da, bikoitza baino gehiago. Kilo bat isa. Bikoitza baino gehiago. Hombre, eskenien hori ez da bakarrik... Txoixua! Urdai espikoa... Ez da, txerriankak, muturrak, txerribelarriak, esteki, gehienak hemen gure inguruan, estekiak eta azkenean, txerriana dira, urdai espikoa, egozia, ero, ondua. Batek esaten zaben, aragisa niri eskaten goztauko ustia zenik aragisa asko ez to jaten. Ja, gozaltzeko urdai espiko egozia hartzen zu, hori aragia da, bai. Aragia, jende guztu bakarrik xerratan jaten dugun, hori da. Nik ez dut aragia esko jaten ez, jate duzu txoixua dilistetan jate duzu, segurek esan dakoa, horre gauzak bai aragisa di, eta horre kontatzen dau. Bai, sai eskia eta hor ze hona dien. Bai, bueno, hemen txe, listo, zelango ez demoraz? Atal, errek atal ikune, gero postri dugu jateko gainik, hemen gaude, kontua da gau jarri dugula hemen, baina jasotzen gendun bitartean... Desagertu di batzuk ez da? Bai, gure, txorieneko lantaldeak, txoriene bukatzen bada egun ematean ero, zirkura jun aldira, eta mago moduan lan egitea badaukate. Gauzak desagertarazten, moldatzen dira. Bai, moldatzen dira. Orduan, aukera badaukate, holan, zuek jarri, holako urdai espiko platerre bat, eta... Txita! Segitxuan. Arraparri pasar. Hori da. Eta esartu itzen da. Igual itxoingo honek egin arte? Bai, ni bestela kontu. Banuko, bitu. Hemen, behin baino gehiagoan itzein izan dugu, hemen Bizkaiko kostaldean, badagola horre upategi berezi bat, non itxaso azpian, ardoak ontzen dituzten. Banik enekiena, iparraldean, Xiburun,
justo aurrekaldeanan, ez da leku sekretu batean omen da, Vale. ze hauek dira olako, bueno, kupela berezi batzuk, eta handalkate ezagitzen, olako kontenedore berezi batzuk, ataratzen dituzte, eta barruan, ezagitzen bat botilla, 200 piku, 300 piku botilla omen dauzkate. Vale. Gaina, ardo hau ezagune izan zen, ze horre 2019an, hor iparraldean Jesazpiko goi bilkura egon zen, eta aterazieten upategi honetako ardoa. Hor egiategia ardoa dago, eta, bueno, hor ere ontzen dituzte esan dago, kanpoan indako ardoak, eta gero, bueno, itxasoak zerbait ba omen dauka, presioarekin, hombre, nik kresala erokatza ez dakit, sartuko, orduan gehiago uste esaten dala, hor urazpian egoteak presioak arduari zerbait egiten omen diola. Zigo, eta gero marketing aldetik bebai oso erromantikoa da. Oso. Eta historia baukatzu kontatzeko, eta eskenean hainbeste upategi dauz. Betxo, baina ardogile beraiek esate dute. Hau da, azkenean ardo bakoitzak histori bat kontatzen dizu. Ez da bakarrik ardoa ona ero. Horratzetik histori bat baldin badago, ez dakit zenbat generazioko upategia, hemen dauden mastiak, ez dakit zenbat 3-4 belaunaldi egon diren, ez dakit, zure historia montatzen zara, eta horrek ja, bueno, ardo hori izan alda, hobea ero txarragoa bestazu baino, baina, bueno, badaukazu zerbait atzetik, histori bat kontatzeko daukazu, eta hori, bueno, ze azkenean ardoa, erolako zerbait hartzea, ez da bakarrik zerbait hartu eta eran da, ez. Askoz gehiago da, ez da. Eta batez ere, konpainia. Hori da, garrantzitsuena. Izan alda munduko ardorik onena, bakarri baldin bazaude, ez duzu, ero Urdaiazpikoa, berdin zait. Konpainia honean, gure lantalde guziarekin bezala, Nik Urdaiazpikoa konpainia bai gutxi hau geratan gatu Urdaiazpiko. Nik nahi zatu Urdaiazpikoa bakarrik. Horrela ez du pentsatu segun, bai? Bentxe, gure plater kombinatua, xolomo adobatua eta patatak. Nire ez datara, hemengo hartuko. Bakaso. Hau ez da izaten betiko menua, txerri xolomo adobatua, patatak eta torradak postre. Zuk hemen eskatuko zenuke. Ez, barkatu niri 7. plater kombinatua, baina patatak beharren ensaladarekin. Ez, nik patatak eta kroketak eta ensalada. Ensalada eta arroza frijitua. Hori da. Eukeran dana. Piperra bat egin. Ogitartean. Ona dauz, Holan etxean adobauteta. Baiet. Osuak. Patri, hauek zirkora eta zuolako enpresa bat eikia holan aragi onduena. Ez da egite, gustora nago hemen, Gauza ezberdina jaten egunero. Biharko egunean. Txorien bukatzen bada igual. Eta gero, sardeska berdinekin jange bitxugu, honek postre. Eskuakin, o? Ez, goiarekin, mesedez. Nik eskuakin. Lehenko igual aurkeztu inbiko zu. Ogitorra da moztu, mesedez. Zer nik uste dute gure txorien eta arrak lehenko ikusi nahi da biela. A ber, nik izena jarri diet Ogi torrada versus esne torrada. Zeinek irabaziko luke?